nik Palabeñaga naiz, bigarren ekipoko entrenatzailea, Kastillakoa. Gero nirekin batera Igor Lizaso, bigarren entrenadore bezala, eta gero laguntzaile bezala baita ere, Mikel Rodríguez Gojan. Ni Aitor Izaire naiz, prefenteko entrenadoria, eta nirekin laguntzaile hongoa Julen Aldalur, bigarrengo bezala, eta gero baita laguntzaile eukiko Aitorre gaina. Berrota jo gare gaude, dana batean entrenatzen momentuz, eta lehenengo amistoz bare dana batean gaudenak. Eta lehen gortetik 4-5 jadazkeu, eta horiek zehatzeko beste 5 fitxaje inditeu, baina hendik ez du plantilla itxita, ez du itxio hendi plantilla, eta beste parea jugadore itxatzegotan biltz batzukin hitzeiten, da, asmo horretan bintzat. Denbora gogorra izangoa, hori garbi, baina helburu bezala markauta dakauna urte dukara indako lanakin arrotia bintzat, hortan saiatuko gara, partidu honetan joango irabaztea, eta gero hori partidu honetan dana eman da ez da mutzia zerrekin, da hori irabazio galdu gertatzeana hori ikusiko baina bintzat dana eman da bukatzea partiduak da indako lanakin guztua. Helburu bezala zailkapenin ez du helburu jarri, baina bai entrenatutan da aldan kalidade gehiena jarri, aldan entrenatu honena prestau, jo horiek guztua eduki, eta horrekin geho aurrea behira jarriko haitu futbolak bere tokien, azken zailkapena jarriko haitu bere tokien.